Jarraian elkarrizketa politikoaren tartea zabalduko dugu Nafarroako gobernuko eledun eta hezkuntza kontseilariari elkarrizketa eginen diogu Metropoli Forala irratsaioan Eskolae programari buruz mintzatuko gara bereziki, baina ezinbestean gure komunitateko, foru komunitateko egoera politikoaz ere mintzatu nahiko genuke Nafarroaren etorkizun politikoaz, alegia, Maria Solana Anderea, egunon eta ongi etorri. Egunon eta eskerrik asko. Jarduneko hezkuntza kontseilari eta Nafarroako gobernuko eledun, noiz arte funtziotan, Maria? Bueno, ba, gobernu berri bat osatzen den arte. Hezkuntza kontseilari berria izendatzen duten arte, beraz auskalo bat edaki noiz arte. Zure burua udan Santo Domingo aldapan ikusten duzu, itzalean zaudete behintzat, baina aukeran agian Mediterraneoan gustorago. Gustorago zanantzi gabe, baina ardura hortxe dago eta modu arduratsuan ibiliko gara lanean eta hortxe gabiltza ikasturte bukaera gainera oso garai gogorra hezkuntza departamenturako eta oposaketak bai konservatoriorako eta bai irakaslendako eta bueno, pues nahiko lan. Gainera hori, egoera incierto edo momentu honetan hain ez dakit nahasia dagoela dena eta ez dakiela inor kongi zer gertatuko den edo noiz arte egongo garenan, bueno, pues hortze momentu sorba gaude eta euskalo gerta daiteke luzerako egotean. Gainera. Bueno, batek daki beraz agoniak zenbateraino iraunuen duen eta agostazoak benetan gertatuko ote diren, ezta? Ez dakit kanbio klimatikoa dela eta igual horrengoan ere aurreratuko zaigu agostazoa. Nafarroako egoera politikoaz mintzatuko gara geroxeago, baina aurren aurretik Eskolae programaz hariko gara zurekin, Maria. Batetik bihar jardunaldi berezia antolatu duzuelako bideak irekitzen izenburupean eta bestetik ostiralean ezkidetza programa hori landu duten hainbat lagun deklaratzera deitu dituztelako epaitegietara bideak izten izan daiteke lelo berezia. Zalantzi gabe, behintzat zaiatzen. Bada nor ari den zaiatzen buru belarri bideak izten, berdintasunari bideak izten. Eta hortxe dira eskolaeren kontra edo eskolae arautzen duten erresoluzioen kontra jarritako salaketak. Eta hoiek direla eta esan bezala ostiralean. 14an epaitegietara agertu beharko dira 10 lagun gure 10 lankide asaltzera, testigo edo lekuko gisa zer den eskolae, zer nolako lana egin duten, zertan aritzen diren tutore gisa, formakuntza jardunetan aritzen direnean eta imaginatzen dut, bueno, zer nolako galderak eginen dizkieten. Nik honez gero ere erantzun izan ditut epailak igorritako galdetegi zenbait eta bueno, bertan jasotzen ditu salaketa egin duten hoien kuestionarioa, galdetegia eta bueno, pues barbaridade galantak daude tartean. Dena den, Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusia deklaratzera deitu ditu Eskolae Hezkidetza programa prestatu zuten 5 aditu eta irakasleak trebatzen ari diren beste 5 lekuko gisa deitu ditu, baina deklaratzera joan beharko dute epaitegi batera zergatik ikasleen artean berdintasuna eta indarkeria sexistaren aurkako kontzientzia bultzatu nahi dituen programa batean parte hartzeagatik hau zer da, zuke hor nonbait aipatu duzu garai berrietako inkisizio zaharra berriz ere sorgine iza. Neretako argi eta garbi. Ia izan genituen lehendabiziko pistak eman zizkigun Beltran Andereak parlamentuan pasaden ez bukatzear dauen ikasturte unetan zehar eta hortzenik ere salatu egin nuen Beltranek, baino baita UPNek ere bai, PPek zein UPNek eskatu zuten jada nahi zutela jakin nortzuk zeuden programaren atzean eta orduk horretan sorgina iza salatu genuen guk, are gehiago nik esan nien eniela emanen informazio hori eta eskolaen ni nintzela eta ni nintzela arduradun bakarra nola baita ere
ez? Ba, izan ere, nire ardurapean eta nire mandatopean egin baita sortu eta martxan jarri. Orduan, nahi bazuten bilatu, bueno, pues kulpable bat ni nintzela, ez? Bueno, orduko horretan eskatu genuen ere bai parlamentuan, bertako letradoari eskatu genion informe bat egin zezala, jakiteko haber behartuak ote geunden ematera izen hoiek, eta parlamentuko zerbitzio juridikoek esan zuten baietz, nahiz da argi utzi zuten gero UPNek eta PPek egin behar zutela informazio hori tratatu behar bezala, eta ezin zutela datuen babesa dela eta ezin zutela nola nahi erabili. Bueno, pues Beltranek informazioa jaso bezain pronto, bueno, ez dakit Beltranek edo zein, baino ari informazio hori bidalita urrengo orduetan, bazegon ja argitaratua Diario de Navarran eta beste komunikabide batzuetan, eta gero parlamentuan, hemizikloan bertan, berak ere baliatu zuen informazio hori, eta zenbait pertsonen izenak bertan bota zituen. Ordan ikuste dut datuen babesa ere, hor urratu egin zuela berak, ibili ginen ikusten aber hori nola egin ziteken zalatu, eta tutoreetako batek edo egileetako bateko besan da egiten alzuen zalatu momentu horretan etzuen aurrera egin nahi izan honen inguruan edo ezkenion ja jarraibiderik eman salaketa horri, baino beraiek bai egin dute aurrera eta jarraitu dute beraien salaketekin eta orain lekuko gisa bai, baino joan beharko dute epaiak egiten dizkion galdera eta seguru aski barbadira zenbaiteri erantzuna ematera. Ongi, ze ongi dago epaileak entzutea beraien ahotik zer den eskolae, ia behingoz jakiterik badagoen edo batuten zer den eta zer ez den. Eta zer den eta zer ez den, beste behin gogoratu dezagun eta beste behin nabarmenduko duzue biharko ekitaldiarekin batera, Maria Solana, biharko ekitaldiari begira jarrita, eskolaeren ardatzen nagusia, ikasle guztien arteko berdintasuna indartzea, eta denak elkarrekin bizitzen ikasteko helburuak eta ardatze horiek indartzea. Nola garatu nahi duzue hezkidetza programa, nola hasi zarete garatzen ikastetxeetan? Orain arteko pausoak zein izan dira? Bueno, hasi ginen orain bi ikasturte, 16 zentro pilotorekin. Eta hasi zireneko salatzen zertzen eta zerretzen eskola, eta ze barbaridadea zen ordurako, ja bagenukan urtebeteko edo ikasturtebeteko ibilbidea egina. Hau da, jaba zen, benetako esperientzia bat, non jada 5.000 ikasle baino gehiago ari ziren ikasten berdintasuna eskola eren bidez, eta 1.000 baino gehiago irakasle genituen formakuntzan. Orduan, bueno, ikusteko zer nolako eromena izan daiteken, ez? Errealidade bat zen, eta egun errealidade horrek, bueno, pues aurrera egin du, eta unditu eginda espektroa, eskola espektroa, ez da eskola proiektua. Egun, 116 euro. Oi, euro, zentro, dago, 116 zentro dago eskolaen zartuak, eta 2300 irakasle inguruk jaso du jada formazioa honetan, ez? Nik esaten nuen orain gutxi, Peio, esaten nuen, naizta salatu eskolae edo eskolae arautzen dituzten resoluzioak eta naizta beste gobernu bat etorri eta gertatu, bueno, pues batzuek aurreratu dutena, hau da, etorri bezain pronto zakarrontzira botako dutela eskolae, bada atzera bueltarik ez duen zerbait eta bada gure komunidadean Nafarroan badirela jada hori formakuntzan prestaturiko edo berdintasunean prestaturiko 2300 ikasle baino gehiago. Irakasle barkatu, Jesus. Nago... Dena den, berdintasuna... Ulertzen, osea, horrek ez du atzera bueltarik. Eta guretzako horrek badu balio handia. Eta hori eskertu eta nabarmendu eta azpimarratu nahi dugu ere bai biharko jardunarekin. Eta bereziki azpimarratzen duzue berdintasuna eta horren erro nagusiak kultura, erlijio, gizarte klase, egoera funtzional, sexu orientazio ezberdinak dituzten pertsonak ikasleak... bizikidetza berdintasunean bizitza elkar bizitza batean ezin nahi dituzuela, zergatik sortzen du hainbesterainoko zalaparta beraz
Ba, ez dut ulertzen al, ez dut ulertzen al. Eta izan ditut nere despatxoan, eta hartu ditugu departamentuan eskolaren kontrako jarrera irekia eta publikoa duten zenbait talde, eta haiekin hitz egin da ere, ezin izan dut ulertu. Beraiek eramaten dute plano moralera, eta ni nekatua nago errepikatzeaz berdintasuna ez dela ezer morala. Ez da, ikasketa moral bat eskaintzen dena eskolaren bidez. Beste gauza bada. Eta berdintasuna legeak ala jasota derrigorrezko materia da. Eta hala beharko luke toki guztietan, eta hori da legea desarroiatzea eta legea garatzea eta legea betetzea. Eskolaren kontra egin dutenean ipuinak atera dituzte, publikatu dituzte. Batez ere egiten diren arduratu egiten dira sexuarekin harremana duten gaiatan. Jazta, eta sexua bada gure lau ejeetatik, gure lau ardatzetatik edo eskolaik jasotzen dituen ardatzen artean laugarrenaren zatitxo bat. Besterik ez da. Eta guk ere azaldu izan diegu edo saiatu gara azaltzen, eskola hori baino askoz gehiago badela. Eta sexualitatearekin harremana duen materia hori gainera atzetik datorrela, osasunbideak berak aspaldidanik eginak dituen UPNren garaiatan, eginak dituen materialekin lantzen dela, baita ere eskolaren barruan, salud sexual y reproductiva dekretuaren ildoak betetzen dituela, eta hain zuzen hori da, gehien bat edo bereziki osasuneko departamentuko adituek garatu duten atala. Bueno, ba, hori dena jakinda ere jarraitzen dute, hor jotake eta esanez, ba, ez dakize barbaridadeak egin nahi ditugula 0-6 urteko umekin eta hortik aitzin gainontzeko dena, pues hori, barbaridade utza. Bueno, orduan, horrekin arduratuta daude eta gainontzekoari ez diote, ez dakit? Ez diote garrantzirik ematen, eta ojo, nik esan izan diet, nik uste dut gainontzeko ardatzek garrantzi gehiago dute laura baino, eta gizarte bat aldatzeko edo eraldatzeko erramenta benetakoak hoiek direla. Lidergoa, lanerako gaitasuna, enpoderatzeko gaitasuna, eta bar, eta bar. Hor dago gakoa. Eta bueno, ez sexualidadean. Biharren bat aditu, bilduko dituzue, hainbat erreferende, omenduko dituzue, baluarten egingo duzuen ekitaldi horretan. Besteak beste, eskolae referenteak aipatzen dituzuenak, ez da? Izen propio zenbait, osasunako taldeko emakume jokalariak, Amaia Ramirez edo Fatima Jarrae. Bai. Horiek guztiak bai. Sarituko dituzue. Iaz beste hiru emakumezko egin ziren saritu, Usua López, Teresa Zabalegi eta Amparo Tome. Eta horiek nahi ditugu eduki eskolatan, gure eskola publikoetako pasabideetan, ikasgelatan, sarreratan, hortxe poster moduan, nahi ditugu jarrita eduki. Umek, gure neska eta mutikoek ikuste zaten zer egin duten emakumezkoiek eta emakumeak referente direla hainbat arlo, hainbat disiplina eta hainbat herrialdeetan ere bai, ez? Eta orduan guretzako importantea da hori bizibilizatze aldera zer egin dezaketen eta zer egiten duten emakumek gure munduan. Orduan posterroiek egonen dira jarrita, esan dudan bezala, eskolatan. Urtetik urtera, gehituz joanen dira hiru, eta hoiek izango dira gure erreferenteak, importantea da. Neskentzako eta mutikoentzako ere bai erreferente. Oso ongi, eta berriz ere ostiralera begira. Jarriko gara, argazkiak, pasabideetan, ikusi nahi dituzuenak, erreferenteak horiesek nahi dituzuela, baina ostiralean bestelako irudiak ikusiko ditugula. Sozialki eta politikoki gelditzerik izan ez dutena uzitegietan ikusi nahi dituzte. Sorgin eiza hori bultzatu nahi izan dutenek eta hori ese guztiak izanen dituzte nor eseriko da? Nor dira pertsona horiek? 10 pertsona, bueno, 5 dira
pertsona horiek sortzaileak eta gero beste hainbat egon direnak proiektu horren atzean ere. Bai, egun proiektuan badira tutoreak, nolabait ere formakuntza zuzentzen laguntzen dutenak, eta badira gero zentro bakoitzean koordinatzaileak, eskolae koordinatzaileak, eta hola, bueno, piramidea osatuz, ez? Orduan, importantea da esatea, ez nortzuk, baizik eta zenbat kasunetan, deigarria da kuantitatiboki, baino deigarria da kualitatiboki baduelako bere garrantzia. 23 tutore dago, eta deitu dituzte 5, aukeratu dituzte 5, egin dute beraien garbiketa eta beraien hautaketa erabat ideologiko eta erabat sesgatua. Eta 5 hoien artean badira, bueno, pues, politikoki euren aktibidadea edo publikoago egin izan dituztenak. Ez da kasualidadea. Eta oso agerikoa da zein den asmoa eta zein honen atzean dauden ere interesak. Orduan, bueno, beraiek esaten dute ezetz, askatasunaren aldeko aldarria egiten dutela eta besterik ez, ez dutela ideologiarik eta akonfesionalak direla, horrelakoak entzun izan ditut, familiae delako asoziazio bat sortu eginda, ez diet publizitate gehiagirik eman nahi, baino hartu izan ditut departamentuan, eta hori, esaten aritu ziren, bueno, konkapa bera, bueno, ba, pentsa, zer nolako akonfesionaltasuna eta ideologia askatasuna, ez? Bueno, ba, horixe, 23 tutore, igual dio zeintzuk diren, baino bai, 5 aukeratu dituztela, eta nik ez da zeintzuk, baizik eta zer nolakoak diren, ideologikoki, politikoki, eta bere eguneroko bizitzan, eta hori beharko luke egon beste plano batean, bai bederen askatasunaren aldekoak badira. Gure inguruko egoera politikoaz, gaurkotasun politikoaz, aktualitateaz ere hitz egin nahiko genuke, eskolaez berriz ere mintzatuko gara, beraz, asaletik bada ere, Nafarroako gobernua osatzeko negoziazioak albiste nagusi diren honetan, gaur goizeko berri paperak, esate baterako, begiratu, Diario de Noticiasek lauzuta bera zabaltzeko idatzi du, Txibitek EH Bilduren abstentzioarekin gobernua osatzeari Sánchezek abala eman dio, hori berretsi du PSOEk, eta Diario Navarraren azala ezkerreskuin hartzen duen goiburua titulua hauxe. Nafarroa EH Bilduren abstentzioarekin gobernatzeari atea zabaldu dio orain PSOEk. Zer iruditzen zaizu dantza hau 2014 urtean Barzinaren kontrako zentsura mozioa Ferrazetik gelditu zuten, 2007an Puras ez zuten presidente izaten utzi Nafarroa Bairen botoekin, ez dakit, dantzau ezagutzen dugu, ez da, apur batean aurrera, atzera, aurrera, atzera. Bai, jenka hau atera izan da askotan gure debateetan, ez da bai datan. Eta oso presente daukagu gure buruetan, gure memorian, eta, bueno, pues, askotan gogoratu izan dugu, ongi dago, gogoan izatea, zein den gure gertuko historia eta zein gure memoria reciente delako horretan gertatutakoak. Oroar, hau da beste kapitulo bat. Orduan nola errepikatu izan den, bada nork uste duen ala izanen dela aitzinera ere. Inork ez daiteke argitu edo imposible da jakitea zer. Irakurrita periodikoak aurrekoan ikusten genuen oso deigarria izan zen. Diario de Navarra eta Diario de Noticias hartuta egun berberan eta kontrajarritako bi mezu bidaltzen zuten justo kontrakoak, ez? Eta printzipioz iturri beretik. Bueno, iturri asko ari da ateratzen egun hauetan, ez dakit denak aditu edo kualifikatuak ote dauden eta iturri berberek ere oso mezu ezberdinak ari da ematen egunak pasa ahala. Pentsatzen dut Madrilen ere ari direla negoziatzen, hori badakigu, eta pentsatzen dut horrek nolabait ere eragina baduela hemen gertatzen ari denarekin, eta horregatik Ábalos esaterako ateratzen da egun batean mezu batekin eta hurrengoan kontrakoarekin, eta egun bere ere mezu kontrajarriak ematen alditu, ez? Orduan ikuste dute oraindik falta dela denbora pixka bat, jakin ahal izateko non gauden. Lehenengo froga 15ean dakagu, datorren larun batean, udalen osaketarekin ikusiko dugu, zein den PSOEren
benetako jarrera, non kokatu duen bere burua, noren alboan edo noren kontra, ze bietarikoak ikusiko ditugu. Eta, bueno, posortze, saiatuko gara bultzatzen progresuaren aldera, baina euskalo. Alderdi sozialista zuek babesten zenbait udaletan ikusten duzu, Uesibarren esate baterako? Ez badu egiten, Navarra Sumari atea zabaltzea litzateke, orduan, bueno, pues hori da, non nahi duen kokatu bere burua PSN-ek, ba, orduan ikusiko dugu. Edo Maiaren eraketa 19an eginen da. Uri litzateke, izango da hori bigarren frogoa ere, bai. Eta ez dakite aurreko astean Geroa Baik eta Txibiteren delegazioak bilera egin zenuten, ez dakit zer esan zizueten hitz bitan eta zuek zer eskatu zenieten? Ez, esan, ba, nola baitere, pues, ari dira euren burua justifikatu nahian, eta nola baitere kredibilidadea transmititu nahian. Oso urratua dutelako, eta gure memoriatan oso presente dagoelako traizioa. Eta gertatutakoa. Orduan, saiatu ziren horrekin konfidantza generatzen edo sortzen. Eta gu saiatu ginen azaltzen argi eta garbi, baietz, progresozko eta gobernu anitzaren aldeko apustua egiteko prez gaudela, minio ez edo zer preziotan. Eta demokrazian oinarrizko diren hainbat kontu ezin ditugula bistatik galdu. Hau da, udaletan boto gehien atera dituzten zerrendak baldin badira EH Bildukoak, ez dirudi oso normala haiekin ez jartzea sikiera. Edo haien kontra egite aldera eskuindar kutsuko zerrenda independenteak edo Navarra Sumakoak ba, gobernuetan kokatzea. Hogei segundotan, inoiz baino gogorrago UPN-eri begira, ari direla iruditzen zaizu, zubi guztiak hautsi nahian, alderdi sozialistatik? Ez, ari gara ikusten, nola ari diren lortzen akordioak, hainbat udalatan, edo nola ez diren lortzen ari, eta horrek emango dio Navarra Sumari aukera hainbat gobernu oso garrantzitsuetan egoteko, hori ez dut uste badenik zubiak hautztea. Eta EH Bilduri, ezarri dioten betoa, hasieratik zer iruditzen zaizu, bestaldera begira ari dira, hogei segundu, Maria? Gaizki, zalatzi gabeak, gaizki, osea, ez dago beste hitzik, oso gaizki. Eta periodikoek zer dioten bai, baina EH Bilduk zer dio? Zer dio? Mila esker honiz, gurekin izateagatik, Maria Solana eta nahi duzuna arte. Ungizan. Eskerrik asko. 1, 2, 3, 4! Metrópoli Forala, Euskal Herria Irratian.